hemen Iruñeko Burgoen plazan, HTaren kontrako trenaren aldeko Nafarroako taldeek deituta, aldarri bakar eta argi batekin dena HTA gelditzea, sobren paralizazioa, lurren afektatutako lurren lehen goratzea, eta benetako eztabaida sozial bat egon dadin Nafarroan nahi eta behar dugun garraio ereduaren inguruan. Azkeneko hilabetetan ardura handiz ikusi genuen HTaren aldeko plataformaren sorrera, Nafarroako eliteek sortutako presio talde eta lobby bat, eta honen helburua izan du da obrak azkartzea, eta gainera ikusi izan dugu azken hilabetetan nola jarraitu duten hildo honetatik presio egiten, eta beste aldetik gizartean proiektu zentzugabe hau legitimatzea, legitimazioa bilatzea. Guk kaleratu genuen HTA gelditzeko manifestua, eta azken hilabeteotan aritu gara talde politiko, sindikal, sozial, kultural eta kirolaren munduko ahots anitzen atxikimendua jasotzen, eta hauxe nahi dugu gaur hemen lortu nahi dugun argazkia. Nafarroaren benetako aniztasuna eta elite enpresarialek diktatzen duten eta agintzen dutenaren gainetik, esatea benetan badagola Nafarroan kontrako iritzia, esaten duena, HT gelditu. Manifestuan agertzen dugun bezalaxe, arrazoiak anitzak dira, nahikoak eta erabat legitimoak. Ahaztuen dugun arrazoia dela, oraindik ere garaiz gaudela makroproiektu zentzugabe hau gelditzeko, izan ere Nafarroan inbertsioen eguneko 80% oraindik ere falta da, eta esaten dutenaren kontrara, oraindik badugu tartea eta aukera gelditzeko, eta hauxe bera da hemen Nafarroako aniztasuna osatzen dugun taldeok aditzera eman nahi izan duguna.